Maririk aipatutako maratoian egie da, Ondarron zeozer eredu berri behar lortu izan dela, eta gogoratzen dut eta ezin aipatu barik laga, bere momentuan udaletxean ataratako argazki famoso hori etxe guztietara zabaldu zana, alderdi guztietako ordezkari esanguratsuek agertu ziren batez ere epaiketa honen kontra eta auzipetu guzti hauen alde. Benetan izan da eredugarri eta maratoi honetan jonguga importante bat jo daula pentsatzen dut. Ez dakigu maratoi honetan denara zemagarren kilometroan goazen, baina kilometro batzuk egin duguz, eta bentsat horregaz gehatu gaitezen pozik. Falta direnak egia da, sortu behar dire eta inventau egin behar dire eta ibili beharko duguz. Erderaz bezaten da, zehatek kamino landar, ez dakigune nahiko benduk ez da, 40 kilometroan egotea edo 50 bentsat, eta ez 5 edo 6. Erditik aurrera gantzat bagoaz, eta Maribin simil hori pentsatzen dut oso polite dela. Kontua da nunkukatzen garen eta hortik aurrera ia bidea ez kitsi batzuk baizik eta danon artean egiteko kapaz garen. Jarraitxute eta jakizkate amaierara begire, nahi nuke irakurri udalbiltza sareak egindako komunikatu lagur bat, hain zuzen pasatu dan denporaren gainen erreflexio txikitxo bat eginez. Agur udalbiltzako epaituei zuen elkartasuna eta babesa eskaini dizkizuen Ondarroako zinegotzioi, elkarte ezberdinetako kide eta herritarro. Zorionak guztioi. Gauzatu da, hainbeste bidar hau batez aldarrikatu izan dugun udalbiltza aske eskaria. Are gehiago, Madrileko epaileek eurek ere entzun dute gure oiua. Auzipetu guztien absoluzioa eta udalbiltzaren jarduera askea. Ez dago beste sententzia posiblerik. Aske udalbiltza, aske loren gure herritarra, aske udalbiltzako auzipetu guztiek. Ondarroako udalbiltza sareak guztioi eskertu nahi dizkizue zuon elkartasuna eta atxikimendua. Honetarako, Loren Arkotxa, Maribi Ugarteburu eta udalbiltzako beste hainbat kide eta hauen etxekoen inguruan Alamedan elkartu eta danok elkarrekin gure postasuna adieraztera deitu zaituztegu. Udalbiltzaren kontrako epaiketak auzipetuen askatasunaren berri pozgarria ekarri digu, baina ikasgai sakon bat ere utzi dugu guztioi. Orain aske geratu diren auzipetuek espetxeko 20 mingotsa jan behar izan dute aurretik. Euren etxekoek ere Espainiako errepidetan zehar bidaia luze eta neketsuak egin behar izan dituzte. Gero, errurik ez dutela jakiteko. Loren Arkotxa, Mariri Ugarteburu eta beste auzipetuekin egin den injustizia ikaragarria Ondarroan bertan errepikatzeko zorian gaude. Duela urtebete, gure herrian, atxilotutako gazteek injustizia bera sofritzeko arriskuan daude. Egia esan, gure artean ditugu garai hartan atxilotutako Olaitz eta Seber gazteak. Baina nork ordainduko die espetxean egin duten denbora guztia? Olaitz eta Seber badakit hementek Seber badagula, ez dakit Olaitz. Igo biok tablara, udalbiltzaukekin batera jaso dezazuen ondarrotarron agurra. Bertsolariak ingotzea agur txikitxo bat, eta gero zariak. Kaixo Xeberga, ongi etorri, orain ator zure gana. Badakigu guk hemen zurekin ez dala amaitu dana. Borroka hortan ezin gelditu, etorri arte
beste batzuk be, eroan ebezan, herritik Madrilerantza, orain pare bat etorri dira, horra gure esperantza. Bizitzak buelta asko emoten dauz, xeberretorri honantza, lehen beti zeuk egiten zendun, gaur zeuretzako da dantza. Maratoian similaz jarraitute, ondi ole, bide luzea geratzen jako, baina aurrera joatea besterik ez daukagu. Ia udalbiltza eragozpen ibarik egunen batean, eta ez oso urruti egun hori ikusten dugun. Aurrera denok alkartuta, herriko preso eta islaria epe geure gana etorri arte. Bukatu ingo dugu, Eusko Gudariak kantatuz. Eusko Gudariak gara, Euskadi askatzeko, gerturik daukago dola, ez emateko. Eusko Gudariak gara, Euskadi askatzeko, gerturik daukago Gora udalbiltza, gora Euskal Herriko instituzio guztiak, gora gure preso eta refusiatuak.